Titulares. Hilabete honetako albisteak. Gurea Datapostek lanpostuak sortzen ditu adimen artifiziala entrenatuz. En la planta de Vergara fabrican una pieza para el panda. Gipuzkoako ZIC geletako 41 ikaslek egiten dituzte praktikak urtero Gureaken. Y por último, conoceremos más detalles sobre el 50 aniversario de Gureak. ¡Comenzamos! Has gaitezen! Bienvenidos a nuestro informativo de febrero. Soy Roberto Martín y a mi lado tengo a Aitor Gutiérrez, quien como siempre nos acompaña para contarnos las noticias de este mes. Bienvenido, Aitor. Eskerrik asko. La inteligencia artificial está de moda también en Gureak. En Datapost ya hay 25 personas trabajando para entrenar este tipo de sistemas informáticos. Ellos mismos nos explican en qué consisten estos puestos tan innovadores. Gureak Dataposten denbora dexente daramagu adimen artifizialarekin lanean, badirelako lehen egiten genituen lan batzuk dagoeneko era automatizatu batean adimen artifizialak berak egiten ditunak. Baina beste lan aukera batzuk sortu dira adimen artifiziala entrenatzeko, eh? Eta arlo horretan ari gera lanean eta lanpostu berriak sortzen. Zehazki momentu honetan, hiru arlo nagusitan ari gera lanean, alde batetik testua, beste alde batetik irudia eta beste alde batetik, audioa. Audioetan egiten dituguna dira transkribapenak eta transkripzio automatikoko teknologia hobetzeko, informazioa bueltatzen diegu, gure bezeroei, teknologikoei. Nire lana datza, EITB-ko programa bat entzutea, zer esaten duen transkribatu, speakerrak identifikatu, robotak, jartzen du, berak, bere ustez, esaten duena. Eta gero guk egin behar duguna da zuzendu, entzuten dugun guztia, hobetzeko izango da aplikazioa. Irudietan, anotatzen ditugu, elementu desberdinak, eh? Eta elementu horiek anotatzean informazioa edo datua aberasten dugu eta datu horrek, eredua entrenatzeko balio du. Ahora mismo estoy con lo de las fresas pues una imagen que tengo que calificar cada fresa en qué proceso está de madurez, para entrenar una inteligencia artificial, para que ella sea cada vez más independiente y sepa resolver mejor las cosas y ser de herramienta aplicada como complementaria para el ser humano. Baita ere dokumentuekin lana egiten dugu, eh? Dokumentuen kasuan, adibidez, anonimizatzeko lanak tokatzen zaizkigu, eh? Gure datuak, datu pertsonalak eduki ditzaketen dokumentu horietan, ezabatu behar dugu Irati Alkorta jartzen duen lekua, edo ezabatu behar dugu, nere helbidea jartzen duen, lekua, eh? Ondoren elementu hori erabili ahal izateko. Empecé el año pasado en junio a anonimizar y juzgar y así para protección de datos y para las personas que no querían ellos para mantenerse anonimados. Sirve para entrenar la inteligencia artificial para que nos ayude a tener mejores resultados. Venía un encargado a decirme, pues tienes que tapar esto porque son menores y no queremos que se sepa que se han metido en problemas o lo que sea, o los padres que quieren mantenerse aparte de y tal, o los abogados o... Gaur egun adimen artifizialaren inguruan 25 bat pertsona ari gara lanean, eta horietatik 18 bat, transkribapenetan zehazki, eh? Eta gainontzekoa, irudien anotazioan eta anonimizazio lanetan. Proiektuaren arabera profil desberdina ditugu, transkribapenetan adibidez oso garrantzitsua da euskeraz jakitea, kasu honetan, edukien 80% euskeraz iristen zaigulako. Orduan, jakin behar dugu, ortografikoki pixka bat idazten, errebisatzen, eta abar. Irudien anotazioetan ez da beharrezkoa hori jakitea, eta orduan, jende gehiago inkorporatzeko aukera daukagu. Asko gustatzen dena da ordenadorearekin egiten dela lana, eh? Orduan, jakin behar dugu ere, konpetentzia digital batzuk eduki behar ditugu ordenadorearekin lana egin ahal izateko. Adimen artifiziala ikusten dugu oso oso azkar doala, ez? Munduan ere gainera ez badago holako bataila moduko bat, zein herrialde dijoan azkarrago, baina geroz eta gehiago sartzen ari gara, adimen artifizial generatiboa deitzen den proiektutan. Lehen egiten zigun igual erantzun, orain da erantzun hori gainera era ahalik eta naturalenean, ez? Oraintxe ari gara, aurrekontu batekin adibidez, erakusteko, adimen artifizialari, nola hitz egin behar duen, ez? Eta erakusten diogu guk testu berriak sortuz. Modu batean esaten zena, guk proposatzen dugu beste modu batean, era natural batean nola, esan daiteken. Orduan, hori da pixka bat ikusten ari geran bidea, hizkuntzarena. Gehituko nuken gauza bat izango da, erronka oso polita izaten ari dela, eta taldea oso ondo erantzuten ari dela, eta gozada bat izaten ari dela holako proiektuetan lana egitea. No me esperaba trabajar aquí y la verdad que en principio bastante a gusto. Oso gustora nago, bai. Gureakeko langune industrialetan lan mota ezberdin asko egiten diren arren, lan gehien ematen digun sektoreak automobilgintzarena da. Hilabete honetan Bergarara joan gara, Pandaren modelo berriarentzat zer egiten dugun ezagutzera. Este proyecto que se hace aquí en Gureak Bergara es para el Fiat Panda. Lo que hacemos aquí en Bergara es un cableado que va dentro del foco del Fiat Panda y lo que permite es iluminar. Es un cable bastante estándar para lo que es Gureak, pero también es complejo porque tiene muchos conectores, tiene cintas, tiene grapas, tiene muchas mini tareas y estamos generando empleo para 15 personas. Eso es algo importante para Gureak. El Fiat Panda ahora mismo, como casi todos los coches que se están realizando, son eléctricos. Y además, ya sabéis que como ha evolucionado tanto todo el sector de la automoción, ahora mismo los focos se direccionan con el volante. Entonces eso todo lleva una complejidad tecnológica. Nos viene muy bien porque una de las características son los ERNIs que componen este proyecto. Son una especie de conectores muy finos que van insertados los cables que componen el conjunto del cableado. Los ERNIs se fabrican también en Bergara, por lo tanto no dependemos de otros talleres para realizarlos. Esto es un cableado muy importante dentro del coche y dentro del sistema de iluminación que lleva el coche. Si esto fallara, el coche no tendría luz, por lo tanto no podría circular por la carretera. Pero todas las piezas que salen de las líneas de producción pasan por unos testes muy estrictos que guardan todos los sistemas de calidad que nos pide la automoción. Por lo tanto, la pieza que nos da ok, esa pieza es buena. La producción empieza en las líneas de los ERNIs, justo atrás, luego va a los engastes y luego ya se produce en línea poco a poco. Mi tarea concretamente es el engastado. Yo engasto justo una de los engastes. Engastar es unir varios cables en uno. Es una de las tareas que me llena más, porque me siento más productiva. Como todos los años, los alumnos de las aulas de aprendizaje de tareas de Guipúzcoa están haciendo sus prácticas con nosotros. Entre la escuela y el servicio de orientación de Gureak se les asigna una actividad concreta para que puedan entrar en contacto con el entorno laboral. Las TIC son unas aulas que hay en los institutos de Guipúzcoa y que están dirigidas a las personas que tienen necesidades especiales dentro de los coles y en las cuales van los alumnos y alumnas desde los 16 hasta más o menos los 20 años. Allí trabajan sobre todo temas que tienen que ver con el apoyo a fomentar la autonomía a la hora de hacer la vida diaria y también poquito a poco a introducirles en el mundo ocupacional. Gureak lleva varias décadas colaborando con las TIC-gelas con el objetivo de que las personas, estos alumnos, cuando terminan sus estudios, antes de llegar directamente al mundo laboral, tengan una experiencia de prácticas con nosotros en las que puedan igual un poco ir conociendo lo que es el mundo de la ocupación y el empleo. Más o menos al año pueden venir alrededor de 30 a 40 alumnos y la mayor parte de ellos siempre suelen seguir su itinerario sociolaboral dentro de alguno de los servicios de Gureak, ya sea directamente en el empleo o a través del servicio ocupacional o que puedan hacer otros cursos y formaciones. Ellos tienen sus profesores dentro de la escuela, los cuales van recogiendo a lo largo de esos 4 años en los que están estudiando, un poquito cuáles son sus intereses, qué es lo que más les gusta o no, y luego hacen la solicitud en Gureak y un orientador o orientadora le hace una entrevista para que poder luego un poco definir dónde quieren hacer luego las prácticas. Muchas veces reciben mensajes de lo que es Gureak desde muchos sitios y es mejor que lo conozcan in situ y viviendo la propia experiencia de Gureak ellos mismos. Está ya muy interiorizado dentro del sistema educativo que te hagan ese paso a través de las prácticas en Gureak. Algunas veces hacen prácticas también fuera de Gureak, pero el apoyo que recibe en cuanto a monitores y acompañantes en ese proceso de prácticas es mucho más intenso en Gureak y la verdad que las personas necesitan ese apoyo para poder vivir esa experiencia mejor y se sientan con seguridad, estén a gusto y aprendan disfrutando. Hodei es un chico de Hondarribi que estudia en el instituto de Guzkitza, en las Ciguelas, y está en este año en el cuarto. Su profesor nos comentó, pues, que le gustaba mucho el tema de la jardinería porque siempre ha ayudado mucho a su aitona y le gusta mucho cortar la hierba y cuidar la baratza y demás. Entonces, pues, le conocí hace unos meses, en el mes de septiembre, octubre. Ahí me transmitió, pues, que tenía muchas ganas de trabajar en el mundo de la jardinería, entonces, pues, pensamos que podría estar muy bien que pudiera hacer unas prácticas y seguir aprendiendo temas de jardinería. Yo vivo en un caserío y tengo animales, tengo pues un entorno bastante grande y con mi abuelo pues empecé, pues un día dije, pues voy a ayudarle a mi abuelo, y venía del cole, no sabía qué hacer, pues decidí ayudarle, pues yo, en cortar la hierba, en recoger la hierba, echarles de comida a los animales, y poco a poco pues empecé a formarme pues con mi abuelo, pues en ayudar, pues ayudándole y tal, y empecé pues desde las máquinas más grandes, que son de cortacésped, a empezar con las desbrozadoras, y poco a poco me enseñó él a utilizar las máquinas y me veo trabajando de jardinería. Ese es mi gran sueño que tengo. Lo que estoy aprendiendo es de cómo trasplantar, de qué tipos de plantas hay, cómo regar. Somos 10 en total y estoy muy a gusto con mis compañeros. Les tengo que dar muchas gracias por cogerme, la verdad, que a cualquiera no le pasa estos momentos. Bai, Hodei da pertsona bat nik uste aktibidade fisiko bat gustatzen zaiola, kanpun egotea gustatzen zaiona, eta baita ere, jardineritzako berdan indarra eta laneko jarrera egokia dake, eta nik uste oso ondo orientauta dagoela. Igual orain egia mintegiko lanak egiten, eta hortan bai pixka gehiago ikasi behar du, baina zerotik ez da hasten eta ez zaio arrotza egiten lan hau. Nik uste dut Hodeik gehiena kontrolatzen mantenimentua izango zala, eta orain ari da ikasten, ze lan dauden mintegi baten, landariek identifikatzen, nolain trasplantiek, nola tutorau, baita ere pixkanaka gero ikusiko dugu nolain ereintzak, nolain jardin bat, eta gero nola mantendu, makinak eta makinan erabilpena. Nik uste dut lan munduratzeko, bai, ehuneko posibilitatea dazkela. Denbora beharko du danak bezala ikasten lan danak, eta gero pixkanaka, entrenatzen eta agujeta pasau eta gero lanea. 50. urteurrenari buruzko hileroko atalean, 2025ean gure enpresa mende erdia beteko duela ospatzeko, zer egiteko asmoa dagoen ezagutuko dugu. Gureakeko marketing eta komunikazio zuzendaria den Maria Larraza kontatuko digu. Aurten, 2025ean, Gureakek 50 urte egiten ditu, ez dirala gutxi. Asko dakizuen bezala, 1975ean jaio zan Atzegiren eskutik. Garai hartako behar sozial bati erantzuna emateko. Zehazki, desgaitasun intelektuala zuten pertsonei lan aukerak eskaintzeko. Orduan erabaki zuten enpresa pribatu bat sortzea, behar horri erantzuna emateko, eta zerbait oso berritzailea izan zen. Eta garai hartako oinarriak definitu gaituzte gaur egun arte. Lan aukera lehiakorrak, egonkorrak eta berritzaileak sortzen desgaitasuna duten pertsonentzat eta bereziki laguntza premia gehien duten pertsonentzat. Eta horrela iritsi gara, 50 urte beranduago, 2025ea, 6.000 pertsona baino gehiagoko lantalde batekin, 83% desgaitasunakin, eta Europan erreferentea den inklusio eredu batekin. Argi daukagu 50 urte hauek ospatu nahi ditugula gure jendearekin, gureakekin. Azken finen, gure jendeari zor diogu gaur egun garena, eta hemendik aurrera izango garena ere bai elkarrekin egingo dugu. Beraz, Asier Vitoria gaurreko albistegian esan zuen bezala, ekitaldi nagusia izango da festa bat, etxekoentzat, elkarrekin ospatzeko urteurren hau. Gogoratuko dugu festa hori izango dala Ficoban, Irungo Ficoban, urriaren 31an ostirala, bai? Duela 10 urte ere bai, 40. urteurreneko festa bertan egin zan, baina aurten hazi garenez Ficoba osoa hartu dugu. 3 pabelloi oso betetzea aurreikusten dugu. Bertan, ostalaritzako gure lankideak dagoeneko pentsatzen ari dira ze menu goxo eta berezi eskainiko diguten, bertan denak elkarrekin bazkaltzeko, eta ondoren musika ere bai izango dugu zuzenean. Nahi dunak dantzatzeko eta nahi dunak, mahaietan, tertulian egoteko lankide guztiekin. Gero egunean zehar sorpresak bai izango ditugu. Urteurreneko abestia aurkeztuko da, txaranga egongo da, eta parte hartze bereziak ere bai. Baina gainontzeko detaileak urtean zehar ezagutzera emango ditugu. 50. urteurrena dala baliatuz, aprobetxatu nahi dugu Gureak garena ezagutzea emateko. Azken finean Gipuzkoan Gureak izena oso ezaguna da, baina benetan sakonean garana, ez da hain ezaguna. Orduan podcast serie batzuk egin nahi ditugula, gure inklusio eredua sakonean aztertu eta ezagutzea emateko. Batetikan, behar dan podcast plataformatan igoko dira eta bereziki Gureakeko web orrian atal berezi bat sortuko dugu, atalez atal podcast guztiak ezagutzea emateko. Ideia da 4 atal izatea, bakoitzean Gureakeko arduradun batek parte hartuko du inklusio ereduaren gai desberdinen bat sakonean lantzeko. Baina ez dira bakarrik egongo, gonbidatu bereziak egongo dira, kanpoko kolaboratzaileak, ideia hauek pixka gehiago sakontzeko edo indartzeko. Helburua da, urtean zehar atalez atal argitaratzea ematea, eta albistegiko ikusleak izango zeate lehenengoak hauen berri izaten, lehenengo albistegian kontatuko dugulako zer espero dugun hurrengo atalean. Eskerrak ematea denei, esan bezala honea iritsi gea denak elkarrekin, eta beraz badakagu zer ospatu, zertan lanean jarraitu, elkarrekin sendo jarraitzeko aurreantzan ditugun erronka guztiei ere bai aurre egiteko. Hauek izan dira hilabete honetan gure enpresan izan ditugun albisteak. Gehiago jakiteko gure webgunean sartu zaitezkete. v=v=v=audiovisuales.gurea.com. Datorren hilabetera arte. Agur, Robert! Agur, Aitor, agur denoi.